Gabon deitzuela guztioi, aurrera pauso bat lortu da Azkaba memoriatoki izendatzerako bidean. Nafarroako Parlamentuak Kontigo Zurekin taldearen mozioa onartu du Espainiako Gobernuari Azkabako gotorlekua memoria historikoaren erabilerarako egokitzeko hitzarmena lehenbailehen sinatzeko eskatzeko. Halaber, mozioak proiektuaren garapenean memoria historikoaren aldeko elkarteek eta tokiko erakundek parte har dezaten ere eskatzen du. Israelek gutxienez 400 palestinar hil ditu azken orduetan. Palestinarren aurkako sarraskiak ez duetenik eta genozidioa amaitu dadila aldarrikatzeko manifestazioak egingo dira asteburuan Hego Euskal Herrian. Alde batetik, Gernika Palestina herri ekimenak manifestazio nazionalera deitu du larunbaterako Donostian. Bestetik, Palestinarekin elkartasunak bihar etzi eta etzi damu egingo du protesta. Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak ere mobilizazioak iragarri ditu hainbat herritan ostiralean. Gasteizen bilera egin dute Eusko Jaurlaritzak eta Kanarietako gobernuak gaur adingabe migratzaileen banaketa hitz egiteko. Bi erakundeek atzo onartutako lege dekretuaren balorazio positiboa egiten dute, baina egiturazko estrategia bat jorratzeko beharra azpimarratu dute. Gurasos elkarteak jakinarazi du Sepronak bi txostenetan berretsi duela Zubietako eraustegiaren lixibatuen ondorioz ingurumen delitu larriak izan direla. Ikerketapean deklaratzera deitu dituzte 15 zuzendari nagusi eta arduradun tekniko. Elkarteak nabarmendu du kontrol eta gardentasun falta dagoela eta agintari eskatu dien neurriak har ditzatela ingurumenaren eta osasun publikoaren babesa bermatzeko. Ingurumen gaietan segiz, Urdaibaien Bilboko Guggenheim Museoko beste egoitza bat eraikitzeko makroproiektuaren harira, Eider Gotxi Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidea izan genuen duela gutxi aktualitate solasaldian adi egindako adierazpenei. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian makroproiektuen gaia jorratzen jarraituko dugu, zehazki gaurkoan Urdaibaien eraikitzea aurreikusita dagoen Guggenheim Museoaren inguruan. Eta horretarako, platoan daukagu gurekin, Eider Gotxi Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon zuei. Oraindik ez dakitenentzat, konta iguzu zertan datzan Urdaibain eraikitzea aurreikusten den Guggenheim proiektua. Uste doia guztiok ezagutzen dugula pizkatxo bat, baina labur azaltzearren, danok dakigu Euskadin daukagun biosfera reserva bakarra Busturialdean dago, Urdaibai, eta hemen proposatzen digutena da proiektu turistiko bat. Azkenean museo bi dira, lehenengoa kokatuko nahi dute Gernikan, Dalia fabrika zaharra zegoen eremuan, eta bigarren museoa kokatu nahi dute Muruetako astilleroan. Gaur egun, astilleros de Muruetak okupatzen duen partzelan. Eta okupatu esaten du, okupatu egiten du baimen barik. Eta hori oso argi itzi nahi dugu beti. Eta gero, museo bi hauek lotuko lituzkeen bide berde bat. Eta bide berde horren barruan egongo litzateke 940 metro dituen palafito bat. Eta palafitoaren ezaugarria zeintzu dira, lurretik 3 metrotako altuera baten egongo litzateke eta 2,20 metrotako zabalera bat edukiko leuke. Guretzako proiektu honek dituen ezaugarrietariko bat eskasena eta kaltea handien eragingo diona gure biosfera reserbari palafito hau izango litzateke neurri handi batean. 140.000 turista ekarriko lituzke biosfera reserbaren bihotzera, lekurik eta zaurgarrienera, 4 hilabetez, kalkulu errez batzuk egiten baditugu, higian 35.000 pertsona izango lirateke, eta egunean 1.300 pertsona inguru. Pentsatu behar duguna da, Muruetak 300 pertsona ditula, biztanle ditula, eta jasoko lituzke egunero 1.300 biztanle. Bilborekin konparatzen badugu, Bilbok 300.000 biztanle ditu, eta urtean, 1.300.000 turista jasotzen ditu, kalkulatu, gauza bera gertatuko litzatekela Muruetan, baina egunero. Horrek ekarri ditzaken ondorio guztiekin, sozial, ekonomiko, kultural, azkenean gure lurraren jabetza galdu egingo geunke. Sustrai horrek, nortasuna ematen diguten sustrai horrek galdu egingo genituzke.
Eta zer suposatu dezake pixka eta aipatu duzu, baina biosferaren erreserba den toki batean ingurumenari dagokionez zer suposatzen du honelako proiektu batek, ze kalte eragin ditzake? Bueno, lehenengo gauza argitzi behar duguna baita beda, proiektu hau gaur egun indarrean dauden legeekin ilegala da. Gaur egun eduki dugu 1998ko kosta legea, eta kosta lege honek astilleroaren inguru horretan 100 metrotako jabaritza babes bat zeukan, ezta? Eta horrek esaten eban, estuarioa amaitzen zan lekutik, ura amaitzen zan lekutik, 100 metro atzeruntz ezin zala eraiki. Bueno, hor lekua egin behar izan deutzie museoari, ze aurretik ura daukagu eta atzekaldetik trena, orduan ez zegoen espazioa museo bat kokatzeko, orduen Aldundiak Espainiako gobernuari eskatu diona da murrizteko babes hori 100 metrotatik 20ra. Eta adibidez, lege hori kosta legea jauzi egin da, eta momentu honetan babesa gelditu da 20 metrotan bakarrik. Orden, pentsatu behar duguna da, nukleoa den eremu batean, biosfera erreserbaren nukleoa den eremu batean, ekintza antropikoak debekatuta dauden eremu batean, Natura 2000 sareak babes bereziko eremuak izendatuta dituen leku batean, Ramsar hitzarmenean ezegune balio internazionalekoa daukagun leku batean, olako proiektu bat egin nahi izana, ezta? Orduan, legeak proiektura moldatu dituzte, proiektua legeetara moldatu beharrean. Hala ere, Imanol Pradales lehendakariak, orain lehendakari aldaketa izan genuenetik lehengo urtean, duela hilabete batzuk, edo lehengo hilabetean, aipatu zuen berari gustatuko litzaiokeela proiektua inauguratzea, bere legegintzaldi honetan, beraz? Bai, horrela esan zuen. Hori da guretzako kontra esan bat, ezta? Imanol Pradalesen aurretik eduki genduen lehendakariak, hori, urtarrilaren 22an 2024an, ez da oindala 5 urte, oindala gutxi. Esan zuen, berak proiektu hau ez zuela ezagutzen, ez proiektua zertan datzan, ez da proiektuaren inguruan egindan kudeaketa. Hori, Urkulluk egindako adierazpen bat da. Hortik aurrera esan zuen, urtebiko epe bat emango zitzaiola proiektu honi hausnarketa bat egiteko, bideragarria den hausnartzeko. Zerekin aurkitu gara? Urkullu historia da, eta oin Pradales daukagu lehendakari bezala. Eta Pradales da, aurretik, Bizkaiko Foru Aldundiaren azpiegitura zailetik, lehen aipatutako apo aldaketak egiteko hitzarmenak bideratu dituena. Orduan, argi dago, momentu honetan, Eusko Jaurlaritza, lerrokatze honetan faltan zegoen instituzioa, momentu honetan lerrokatu eginda proiektu honen alde. Orduen, argi dago, Pradalesek esaten duenean, museo honek inauguratu nahi dituela, bere nahia hori da, oso argi daukagu. Elizabeth Etxanoberekin bilera bat eduki gendun, Eneko Anduezarekin beste bilera bat eduki gendun, eta Ibone Bengotzearekin ere bildu ginen. Orduan, hori, makoproiektu hauetan ez da sarritan gertatzen den kontu bat. Orduan, guk argi daukagu proiektu honetan zalantza asko dituzte, gero eta zailago ikusten dute, etorkizuna. Herria proiektu honen kontra dago. Herria esaten dodanean, Busturialdea bereziki, baina Busturialdetik kanpo ere badago proiektu honen kontrako ahots kritiko handia. Zergaitik, agintariek proiektu hau ilunpean garatu dute, erabaki, garatu eta bultzatu. Ilunpean egin dute guzti hau, herritarrai lepoa emanez. Guk etengabe informazioa eskatu dugu proiektu honen inguruan, eta ukatu egin zaigu. 2024ko urrian eta irailean, aipatutako bilera instituzional hauetan, proiektu hau ez dela existitzen esan digute, ideia bat besterik ez dela. Zelan ulertu dezakegu hau? Gaur egun, zelan ulertu dezakegu hau? Bilboko Guggenheim Museoaren webgunean, proiektu honen inguruan, zintzilikatuta bideo bat badaukagu. Eta bideo horrek argi esaten dau. Urdaibaien egin nahi den zabalpenaren, handipenaren informazioa, proiektua ezagutu nahi badozu klikatu hemen. Guretzako hori oso larria da. Diru publiko zeuneko egunean ordainduko den proiektu bat, instituzioek ez dutela ezagutzen esan digute, ideia bat besterik ez dela, oraindik ez dute publiko egin, eta museo pribatu batek, bere webgunean zintzilikatuta dauka, badiraia 3 bat aste. Zelan ulertu behar dugu kontu guzti hau? Instituzioak izilik daude proiektu honen inguruan.
Beraz, egoera hori da bideo bat dagoela museoaren webgunean eta ez dago beste informaziorik guzti honen inguruan. Ez dago, proiektua ofizialki ez dute publiko egin eta proiektu honi dagokion ingurumen inpaktu txostena ez da. Horrek guri, herritarroi, erraminta bat emango liguke epaitegietara proiektua bera eramateko. Orain arte eraman ditugun gauzak epaitegietara izan dira kostalegearen murrizketa, izan dira apoen aldaketak, palafitoaren eraikuntza eta lizitazioa edo kontzesioa, emandana palafito hori eraikitzeko lurren gainean. Horrek izan dira epaitegietara eraman ditugun kontuak, baina proiektua bera publiko egin arte ezin dugu eraman. Eta hori da, ontze momentuan, erabiltzen ari diren estrategia. Proiektu hori publiko egin arte, guk ez daukagu proiektu horren aurrean defendatzeko erarik. Entute prozesua aipatu duzu, hala ere lotesle izango ezen prozesu hori, baina zuek esan zenuten parte hartuko zenutela beti ere nolabait neutro mantenduko balitz. Nola dago entute prozesu hori? Prozesu hau berandu dator, ez da guk eskatu duguna. Berandu dator, ze gauza bat asko erabakita daude. Museo bat eraiki nahi dutela, erabaki dute. Museo hori nok esplotatuko duen, erabaki dute Guggenheimek. Non kokatu nahi duten, erabaki dute. Erabaki dute baita be, zeintzuk diren aldatu behar dituzten normatibak museo horreri lekua egiteko. Neutraltasuna ikusiko dugu, iaz ikusiko dugu benetan neutroak diren edo ez. Gero, esan digute argi eta garbi, prozesu honetatik ataratzen den azken emaitza, ez dela loteslea izango. Ez dutela kontutan edukiko, baizik eta beraiek ideia bat egiteko dela. Uste dut ideia argia dela. Urriaren 19an, Gernikan entzun nahi izan duenak, entzuteko aukera eduki zuen. Jendeak oso argi esan zuen, Busturialdek ez du museorik behar, beste behar asko ditu, baina museorik ez. Eta hori da daukagun egoera. Alan dabe, jakinik ALC zer den, noren eskutik datorren, zeintzuk diren beraien helburuak, prozesu guzti honek irauten dagoen bitartean, ez dituztela administrazioetan ematen ari diren urratsak geldituko, alan dabe, erabaki dugu prozesu honetan parte hartzea. Herritarra gonbidatu dituzte, eta gu ere herritarrak gara, herritarren ordezkaria gara, herritarrek agindu argi bat eman digute, eta da, prozesu honetan argi ustea, proiektu honen kontra gaudela. Eta hori izango da guk hemen egingo duguna, hor jarriko dugu indar guztia. Hemen egiten diren elkarrizketetan, argi ustea, zein den gure iritzia, eta dokumentatu dezatela. Ze kalean esan dugu, baina badirudi ez dutela dokumentatu dezatela. Beraien jokua da, joku horretan jokatuko dugu, beti bezurtzi handiarekin, eta momenturen baten ikusten badugu prozesu hau instrumentalizatu egiten dela, prozesutik irten egingo ginateke eta salatu egingo geunke, dudabarik. Gaineraz, Bilboko Guggenheim Museoa zuzendaritza aldaketa trantsizio horretan dabil, ez dakit Miren Arzalluz izango den zuzendari berriarekin, harremanen bat, kontakturen bat izan dezuten, edo nola dagoen kontu hori? Ez, zein gaude. Miren Arzalluzek apirilaren batean hartuko dugu bere kargua, eta orduan prest daukagu, eta bilera bat eskatuko zaio, beste guztiekin egin dugun bezala. Orden gure intentzioa berarekin berbegitea da, bere helburua, bere ikuspegia museo honekiko zein den jakitea da, ze bidartek ez bezala, Miren Arzalluzek badauka kulturaren inguruan kurrikulum jantzi bat, eta jakin nahi dugu zein dan bere iritzia museo honek euskal kulturari egingo dion ekarpenaren inguruan. Orduan hori berarekin hitz egitea gustatuko litzaiguke, baina kargu hartzearen zain gaude. Aste honetan, Imanol Pradales lehendakari Amerikako Estatu Batuetan dabil, bere lehen bisita ofizialen bertan, eta aipatu duzun Guggenheim fundazioarekin elkartuko da aste azken honetan. Zer irten daiteke bilera horretatik? Guk badakigu biak joan dira, bai Pradales eta baita Elizabeth Etxanobe, orduan guk egin duguna da, guri dagokiguna, ez da, guk gure plataformaren izenean eskutitz bat bialdu dugu, eskuz eramango dute asteazkenean bertan, entregatua izango da museoan, eta eskutitz horretan argi izten dugu, zein dan gure iritzia, zein dan museo horien kaltea gure ingurumenarentzako eta gure gizartearentzako, gure herriaren etorkizunarentzako, eta gonbidatu egiten dugu bertako arduraduna, bertan egongo diren Pradales eta Etxanoberi benetako egoerari buruz galdetzera.
Segun ez dakigu benetan, zer dan hemendik transmititzen zaiena Estatu Batuetako ordezkariei. Benetan transmititzen zaie gizartea proiektu honen kontra dagola? Edo dana ondo doala esaten zaie bitartean legeak moldatuz eta plan urbanistiko horiek moldatzen dabiltzan bitartean. Orden, guk gonbidatu egiten ditugu, bertan egongo direnez, galdetu, zein den benetan proiektu honek gizartean sortu duen, piztu duen sua. Eta hori galdetzera gonbidatu ditugu. Espero dezagun, eskutitz hori irakurtzea, eta han egongo diren biei galdera hori egitea. Eta etorkizunari begira, zein da argazkiaz, edo epe laburrera aurreikusi duzu ekintza berezirik gauzatzea? Bai, guk momentu honetan kanpaina berezi bat jarriko dugu martxan, astelehenean hasiko gara. Kanpaina hori Busturialdea entzuteko eta aktibatzeko kanpaina izango da. Ze guk bai entzungo dugu Busturialdea, aktiboki, eta horretarako herriz herri hitzaldiak antolatu ditugu. Busturialdeko herri guztietan egongo gara, guztietan, eta hitzaldi horietan herritarrek duten pertzepzioa azkenengo ekintza guzti hauen inguruan ezagutu nahi dugu, eta gure informazioa beraiekin partekatu. Orduan, guzti hori egingo dugu herriz herri. Baita be, herri guztietan, etxe guztietan, beraien busoietan, jasoko dute guk bidalitako informazio bat, esku horri bat. Orden, informazio hori guretzako oso garrantzitsua da, ze gonbidatu egiten ditugu herritarrak, entzute prozesuan parte hartzera, eta entzute prozesu horretan beraien iritzi kritiko hori argi ustera. Eta noiz jarriko duzute martxan ekimen hau, eta zenbat iraungo du? Ekimen hau datorren astelehenean hasiko da. Ilak 17. 17an hasiko da. Foruan hasiko dugu, Murueta eta Foruko herritarrak hitzaldi bat edukiko dute bertan. Hurrengo aste bietan, 17ko astean eta 24ko astean, edukiko ditugu gutxi gora bera 8 hitzaldi. Ajangiz, Ea, Bermeo, Mundaka, Foru, Murueta, herri guztietan egoten saiatuko gara, maiatzaren lehenengo astean amaitzeko intentzioarekin. Eta hori izango da guk egingo dugun ekintzariketan nabarmenena. Gero egongo dira gauza puntualak, ze Bilbao zikloturista lasterketa be hemendi pasatzen da, orduen hortze be gure presentzia egongo da, itzulian ere Gernikan amaitzen da, gure presentzia hortze egongo da, Miren Arzaiuzek kargu hartzen duenean ere gure presentzia antze egongo da. Eta gauza guzti horietaz aparte, berezia izango litzateke hitzaldi hauek martxan jartzea, eta gero herri sare bat antolatzen ari gara, herri bakoitzetik arduradun bi ditugu, herri sare hori martxan jarri eta aktibatzeko helburu bakarrarekin. Gure helburua Urdaibai Biosfera Erreserba babestea da. Eta herri sare horren helburua hori izango da. Hortxe bertan, herritarrentzako informazio berria. Gotxi mila esker gurekin izateagatik. Zuei ahotsa ematearren. Gaurko albistei dagokionez, Eusko Jaurlaritzak jakinarazi du ez duela Gogora Institutuaren datu basea aldatuko. Jaurlaritzaren iritziz, Gogoraren datu baseak aplikatu beharreko araudia betetzen du eta ez da parekatzerik egin. Maria Jesus San Jose Eusko Jaurlaritzako Justiziarako eta Giza Eskubideetarako sailburuaren ustez, Gogora Institutuaren Gerra Zibileko hildakoak Euskadin txostenean jasotako errolda egokia da. Hala, esan du ez dutela aurreikusten Gogora Institutuaren datu basean aldaketarik egitea. Azaldu du zerrendak aplikatu beharreko araudiari erantzuten diola, eta memoria historikoaren legearen xedea eta printzipio orokorrak betetzen dituela. EH Bilduko Eraitza Degilat legebiltzarkideak idatziz egindako galderari erantzunez eman ditu azalpenak San Josek. Intzorta 1937 elkarte memorialistak agerraldia egin zuen otsailaren 14an eta Gogora Institutuari exijitu zion fasistak ezabatu zitzala bere zerrendatik. Bi arrazoi eman zituen horretarako. Alde batetik, memoria historikoaren legearen aurkakoa dela eta bestetik, matzinatuak eta errepublikaren alde borrokan hil zirenak parez pare ikustea iraingarria dela. 1936 uztailaren 18ko estatu golpe frankistaren alde agertu ziren erreketea, falangistak, Kondor Legioko hegazkinlari alemanear naziak, fasiste italiarrak, goraipotuak izan zirenak Euskal Probintzien konkistan egindako lanagatik
edo Espainiaregatik eta Jaungoikoaregatik hil zirelako, gogoraren bergunean daude isegita. San Josek azaldu duenez, legearen 7. artikuluak zehazten du erroldaren parte izango direla administrazio egoitza Araban, Bizkaian edo Gipuzkoan zutenak. Eta baita hil zirenean bertan zeudenak ere, bestelako bereizketarik egin gabe. Gaineratu du hildako bakoitzaren fitxan zehaztuta dagoela diziplina historikoaren araberako kalifikazioa. Gerra Zibila Euskadin txostenak ere batzuen eta besteen arteko bereizketa egiten duela gogorarazi du. Azpimarratu du gainera hasieratik Gogora Institutuaren zuzendaritza kontseiluko kide guztiak ados zirela zerrenda osatzeko. Arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako nazioarteko eguna da martxoaren 21, testuinguru horretan Espainiako eta Frantziako egungo lege arrazistak salatu ditu sortuk ekintza baten bitartez. Inorez da ilegala! Arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako nazioarteko egunaren testuinguruan egungo migrazio politikak salatu ditu sortuk eta politika aurrerakoiak eta antiarrazistak egiteko burujabetza eskatu du. Bilboko atzerritarrentzako bulegoaren parean ekintza aktivista bat gauzatu du. Euskal Herriak burujabetza eskubideak denontzat eta antirrazizioen pankartak eskegi dituzte, hain justu taldeko bi aktivistek bulegoaren balkoian. Oiana San Vicente sortuko zuzendaritzako kideak eman ditu adierazpenak. Espainiar eta Frantziar estatuen legeek atzerritik Euskal Herrira datozen pertsonen eskubideen urraketa eta babesgabetasuna bermatzen dituela azpimarratu du. Egunero, milaka lagun datoz Euskal Herrira beraien bizitza proiektua duintasunez eraikitzera. Eta lege hauek pertsona guzti horiek babesgabetasunera eta eskubideen urraketan sakondu besterik ez du egiten. Are gehiago, atzerritartasun legeak horietako askok abusu eta esplotazio zirkuituen menpe kokatzen ditu. Hainbat jatorri eta kulturatako kideek ere hartu dute hitza, besteak beste Ekuador, Bolivia, Etiopia, Brasil, Rif, Kolombia, Sahara eta Palestinako herritarrak. Euren bizipenak eta jasaten duten bazterkeria kontatu dute arrazismoa borrokatzera dei egitearekin batera. Era berean salatu dute eskuineko alderdi politiko eta komunikabideen aldetik estrategia oso bat dagoela martxan Euskal Herria pertsonen jatorri eta kulturaren arabera zatitzeko eta horrek arrazismoa bultzatzen duela. Zatik eta arrazista horri aurre egiteko Euskal Herriak burujabetza behar duela aldarrikatu dute. Zatiketa saiakera horri aurre egin eta denok batera Euskal Herria pentsatu eta eraiki behar dugu. Norabide argi batekin, Euskal Herri libre eta antirrazista bat. Eta horretarako burujabetza gehiago behar dugu. Burujabetza eta eskumen gehiago behar ditugu gure nazio izaera aintzat hartuta politika migratzaile eta herritartasun politika ireki, interkultural eta antiarrazistak garatzeko. Guztion pertsona guztien eskubide eta betebeharrak bermatuko dituztenak. Halaber, mugimendu antirrazistak martxoaren 21 deituta egingo diren mobilizazioetan parte hartzeko gonbita luzatu du sortuk. Bilbon arratsaldeko 6etan hasiko da Jesusen bihotzetik. Tentsio handiko uneak bizi izan dituzte gaur BSH-ko langileek, fabrikako sarrera moztu dute eta foruzaingoak indarra egin ezatera ditu. Tentsio uneak bizi izan dira gaur Ezkirotzeko BSH-ko lantegian. Enpresa batzordeko kideek eta langileek kamioien sarbidea blokeatu dute goizeko 8:00-etatik 10:00 aldera. Foruzaingoa bertan egonda eta hainbat langile heldu eta albo batean utzi ditu kamioiei sarbidea emateko. Izan ere, BSH-ko enpresa batzordeak bileratan parte hartzeko betoa salatu du. Ezin baitute zuzenean parte hartu Ezkirotzeko lantegiaren etorkizunari buruzko bileratan. Sindikatuek ez diete langilei protestaren berri eman, baina langileek horren berri izan dutenean, beren postuak utzi eta kalera atera dira ekintza horrekin bat egiteko. Ona egiten dugu, kontutan hartu ez genuela ezer esan jendeari, mugimendu hau egin behar genuelik. Eta egin eta berehala jendea atera da kanpora eta oso eritu da jendea haserrea dagoela eta
beste pausu batzuk eman behar ditugula kontutan ez gaituztelako. Sindikatuek eskatu dute solaskide zuzen gisa onar ditzatela negoziazioetan. Funtseskotzat jo dute erabakiak hartzeko prozesuan sartzea, lantegiaren jarraipena bermatzeko. Gainera, mezu elektroniko bat bidali zioten enpresari bilera horietan sartzeko eskatuz. Argi dugu horrela jardun bat garela eta aldarrikatu lehenengo gure etorkizuna erabakitzen ari den mahai hortan egon bar garela, beharrezkoa da guztiz horregotea, gure etorkizuna dago kontuan, dago jokoan eta behar dugu bai edo ez, hor egotea edonola. Sergio Aiukarrek aurreratu duenez, datozen egunetan Nafarroako gobernuarekin bilduko dira Mikel Irujoren Industria Departamentuaren bitartez. Lantegiko zuzendaritzak martxoaren 31ko bilerarako deia egin die. Enpresa gurekin eduki nahi du bakarrik informatuta bilerak informatzeko eta hori guk ezin dugu onartu, aktiboki nahi dugu egon eta proposamenak egin eta jakin eta ikusi zertan ari diren bilera bietan. Beraz, argi utzi dute, egoera hobetu ezean mobilizazioekin jarraituko dutela. Marte Lasarteren zaldiak abestiarekin agurtuko gara gaurkoan, badakizue euskarazko berri gehiagorako sartu gure sare sozialetan edo kuskuxeatu gure atari digitala. Ongi izan.